Lehenengo pausu biharri zenari aurre itxeko zen, eta esan egoerarik, ekonomikoki egoerarik onena udalentzako, eta aztertzen hasi ginen, ia nun sakondu bigendun edo nun emon bigendu zen pausuek egoera ekonomiko hori hobetzen saiatzeko. Auditori zein ondoren, argiteri publikuen hobekuntzak sartzen, bero sare bat sortzen bero sistemi eta urbero sistemi bebai, barriztagarrizekin eitzen saiatzen, eta horre monzan apurtxo bat, herri mailako hausnarketa bat ze herri mota garin, eta ze energi tipo erabili aldogun edo ze erregai erabili aldogun, ezta? Eta urterik urte, azkanengo 13 urtietan, urte batzuetan fondo gehiagoaz edo diru aporte gehiagoaz, beste urte batzuetan gitxiagoaz, baina beti urtero aurrekontutako partida esanguratsu bat berriztagarrizari eta energia autonomia horretara bideratute beti. Azkanengo pausu mondana izen da komunidade energetiko horren sorreri. Eta hor behin gendun, deialdi zabala. Komunidade horretara edo horretara txikitzen dizen herritar guztiek eurek emotetze formie. Bai estatutu gehitzeko orduen, esateko orduen zelan nengo dugu, zelan ordainduko dugu, zemat ordainduko dugu, nortzuk izango diz komunidade horren parte. Esango nuke, komunitateak posible egin digula, ez dakit, energia berriztagarrien erabileraren atzetik ibili garen batzuei, irteera bat hori posible egiteko. Igual danok ez daukagu gure teiatuetan eguzki plakak ipintzeko aukera, orduan, komunitate baten parteide esanik, horko batzuk euren teiatuak eta eskaini dituzte plaka horiek ipintzeko, eta hor sortzen den energia danon artean banatzen dugu, hor agertzen diren kostoak eta danon artean ez dakit, aurre eginez. Dolako iniziatiba batzuk beti daukate, ez dakit, bildur asko. Juridikoki jenteak ez daki nunti joan laikideken. Eta, herriko udaletxea inplikatuta ikusten duzunean, bildur horiek igual usatzen ditu edo. Udala bere kabuz edo bere nahiez esan komunidadien sartzen. Komunidadeko kidik eskatu biben nahi badabe, udala horren parte izetie. Orduan erabak izan komunidadeko kidien artien, udala nahi zala komunidade horren parte izeteko. Teknikari bat dago kontrataute udaletik eta teknikari horrek erundau askanien tramitazio horren eta batzar guzti horren idazkaritzi esan daigun, ezta? Persona bat eukitzea hor, konstanteki olako gaia menderatzen duena eta koordinatzen duena izugarri lagungarri izan da. Lehenengo publikotik hastia. Niote esan, eredu izen bida publiko. Hor hasi implantatzen sistema honek eta gero, zabaltzen jun, eta azkanin, hasikera puntu bai, pentsatzen dut nik hortik izetie interesgarri dela, baina beti amaiera puntue herritar guztietara heltzi izen bida bela. Badagoz esperientzi poliziak leku guztietan, beti da berazgarri, beste eredu batzuk ikusti eta ezagutzi, baina aparteko gauzari barik egunerokotasune da ikusi dugune eta aurrera itxeko gogue, eta hori da hemen be daukune.